letrak egiteko egitura orain arte erabili dugunaren berdina da. Kursiba italikoa. Badakigu letra italikoaren duktusean beherako trazuak eta gorako trazuak ditugula. Hasi gaitezen I letrarekin. Goian pausa bat, behean beste pausa bat eta irten egingo gara. Ikusi nola, lortzen ditugu nola, hasiera eta amaiera definituagoak. Pausa, pausa, irten. Frogatu ezazu ere zabalera hauek ez berdin egiten. L egiteko ere berdin. Pausa batekin hasi, behera joan eta horreta. Frogatu zabalera ezberdinetako trazuak egitea, baina honetan baino kontrastea izan dadila handiagoa. J letra orain. Trazu bat gorakoa, beherako trazu bat, geldiune bat eta irtera. Irtera honetan, pentsatu arrantzarako amu batetan. Hasiko gara trazu fin batekin, hor geldiune batekin, beheraino jetxi eta irtengo gara hola, eta goiko puntu hori. N letra egiteko, goian, pausa bat, eta hemen, fin, eta berriz lodi, eta pausa egin. Eta hemen irtera bat egingo dugu. Saiatu hau N hain borobila ez egiten. Hau ez. Hemen zorrotza izan behar du angeluak. Hemen N letra bikoiztua da. Hasiko gara geldiune batekin. Jaisten gara lodi. Igotzen gara me. Jaisten gara lodi. Eta orain berriz igo me. Jetxi lodi eta irtengo gara kurbatxo batekin. Hau eta hau. Ikusi nola, berotze ariketan praktikatu ditugun trazuak errepikatzen ari gara behin eta berriz. Gogoratu U dela N alderantziz. Pausa bat, jetxi, pausa bat, igo fin, pausa bat, jetxi, eta irtengo gara kurbatxo batekin. Pausa, jetxi, igo, jetxi, R letra, gora joan,
edo bestela copper plate estiloko erre, erabatekin.
Gogoratu zeta egiterakoan, lerro horizontala egiteko, angelua aldatuko dugula,